Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Herri inauterien inguruan Media Basketek eta Naiz Irratiak iaz egin genuen lanketaren sintonia da, abiapuntuan jarri duguna, honen bigarren kolpe modukoa baitugu izpide oraingoan. Gure inauteria gertuagotik ezagutzeko pertsona nahia nagusiak ezagutzeko tartea hartu dugu, aurten, bida bideok elkarlanean, horretarako bidelagun paregabeak izan ditugu eta hoiek aurkeztuko dizkizugu. Lehenbizi, Aizpea Leizaola, antropologoa, kaixo. Kaixo. Eta Amaia Karrera ilustratzailea, kaixo zuri ere. Egunon. Bueno, Aizpea Leizaola aurreko aldean ere, gidalerro gise edo, baliatu genuen berak emandako argibidetatik abiatu genuelako, gure inauteriak hobeto ezagutzeko bidea, eta berari eskatu diogu laguntza alde honetan ere, inauterietako, pertsonaia nagusi hoiek edo aukeratzeko, aukeratzea bera Aizpea erraza izan da? Bat ere. Oso lan zaila jarri didazue, alakoetan, beti batzuk plazara atera eta besteak izkutuan gelditzen dira, eta zaila da oso iauteri panorama zabala, oparoa, anitza eta aberatsa dugulako. Izan ere, zagian, ideia lauso batean denok baditugu, pertsonaia batzuk edo batean bestean buruan, baina gero marra ezartzea da zaila, zenbait zein ez. Bai, hala da, eta noski emandako ariketak ere bere mugak baditu, eta hortaz, hainbat pertsonaia eta inauteri, nola baitere, kanpo gelditu beharrean egon dira. Irizpideak neurri handi batean izan dira ere, ez soilik haien burua irudikatzeko balio duten pertsonaiak hautatzea, baizik eta ideia zabalago bati edo kontzeptu edo gertaera edo ekintza zabalago bati erreferentzia egin diezaioketen zenbaitzu hautatzea. Gero sartuko gara horietara, lehen kolpean ikusleak, esango dugu, honen emaitza podcast bat izango dela, eta baita Media Basket eta gaur 8 aldizkariekin izango den igarri berezi bat, eta hor, irudian lehen kolpean identifikatzeko lana Amaia Karrerari eskatu diogu. Zait, erreze izan da pertsonaia bakoitzaren elementu nagusiak identifikatzea ikusleak jakin dezan zein den pertsonaia hori marraztu duzuna? Dependitzen duz zain pertsonai, ziren batzuek komplikatuago, beste batzuk simpleago. Adibidez, zamaltzaina biziki egitza da ezagutzea, baina majaztea komplikatua, badira hainitz xiletasun. Ziripot deskubritu dut, enoen ezagutzen. Majazki mailan aize simpleago, beraz, akun dependitzen du, aldatzen zen. Pertsonaien arabera. Batzu badituzte, zagian ezaugarri batekin iaia pertsonaia erakusten dutena, eta besteak behar ditu 10 ezagutarazteko. Bai, hori bera, batzuk xiletasun hainitz, batzuek aize simpleago, beraz, dependitzen zuena. Horietan sartu behar dugu pixkanaka aurrez, gaur gonbidatu eta lan honetan bidelagun izan ditugunak ere, ez ditugu hausaz, ez diegu hausaz, eurei eskatu lan hauek egiteko, Aizpea zure kasuan antropologoa, Euskal Ohitura jarreta berezia jarri diozuna zure ibilbide profesionalean, galdetu nahi zu zergatik den ohitura hauek aztertzea garrantzitsua, zergatik izan daiteken garrantzitsua gaur eguneko ikuspegitik, arreta jartzea ohitura hauen ezaugarrietan, izaeran. Alde batetik edo lehenik eta behin gaur egunean bizi ditugun fenomenoak direlako eta hortaz gizarte garaikidearen parte dira guztiz. Neurri handi batean ere iauterietan garai batean bezala tradizioa deitzen den edo iauteri tradizional bezala identifikatzen diren horietan komunitatea gorpuztu, egikaritu, plazara ekarri egiten den horretan, gaur egunean ere hori bera eskatzen zaio, edo eskatzen diogu iauteriari, eta horrek ere azalera edo esplika dezake zergatik dagoen hain bizi une honetan. Izan ere, ohitura zarrak edo erro oso zarrak izan aldituzte batzuk, oso bizirik daudenak eta aldatzen direnak ere. Aldatzen dira etengabe, naiz eta sarri pentsatzen den edo azalerazten den diskurso bat erreferentzia egiten diona, betidanik ala izan da, edo pertsonaia horrela izan behar da, gerora denbora nolabait ikuspegi diakroniko batei erreparatzen baldin badiogu, segituan ohartzen gera badirela ñabardurak, aldaketak eta funtsean horiek daudelako eta gertatzen direlako mantentzen dira bizi-bizi eta
errotuta egoteaz gain, jendeak bereganatu egiten ditu eta bere moduan bizitzen ditu. Ziur nago iaz ere galdetuko nizula, baina ez dut gogoan. Zer den inauteria esentzian, ez? Urtaro aldaketari lotua dago, negu hausatzeko intentzioa duen, pixka bat, ez? Bere baitan zebiltzen duen, ez? Alde batetik bada hori, ez? Egutegiari lotutako dimentsio guzti hori, beti aipatzen dena historikoa edo egiterakoan, eta bestalde batetik bada komunitatea ehuntzeko, gorpuzteko gertakari importante bezala, negu garaian gertatzen dena, garai batean landa eremuan alde handia zegoen negu eta udaren artean, gaur egungo gure gizarteetan aldea ere badago, egon badago, eta bestela pentsa dezagun naiz eta orain turismoa urte guzira zabaltzen den hainbat herritan bereizketa oso nabarmena da eta izan da horren arabera. Baina bestalde batetik ere bada abagune bat herrian gertatutakoak kritikatzeko, mahai gainean jartzeko, salaketak egiteko, nolabait ere aizu, normalean aizu ez diren gauzak plazan azaleratzeko eta erakusteko baliatzen den unea da. Amaia, zu ilustratzaile gisa aritzen zara eta Express zure webunean ere jarria duzu, ez? Euskal kultura eta mitologian arreta jartzen duzula, ez edo inspirazio iturri badituzula, ez? Hortik hartzen duzu sorkuntza lanerako. Bai, asko gustatzen zait gaztetatik historio fantastikoak, bai, magia egertzen den eta pertsonai misteriotsuak eta guk Euskal Herrian badugu ondare bat biziki berezia, animista ere bai, eta interesa handia dut hori, horregaitik gure ondarea baita eta oinu bizi baitira eguneroko bizian olako pertsonaiak, jauterietan adibidez, edo gure historioetan, edo hizkuntzan beran ere batzutan, eta bai, badut interesa bai. Kasu honetan, inauterietako pertsonaiak egitea, egokitu da, zure lanean oroar baliatzen dituzu Euskal kulturari lotutako elementuak, keinuak, edo ez dakit balio dizutenak beste bide bat jorratzeko. Bai, adibidez biziki maite ditut erentzugea, tertzela eta horiek, eta gustatzen zait, pertsonai horiek pixka bat nire bilakar ez da nola egan. Respetatu zala ere gure zer diren eta nondik etortzen diren, baina bilakar aziz pixka bat ikingarriagoak, berriz interpretatuz pixka bat. Erraiten zinuen haustean, bakizu jauterietan badira aldaketak alioro eta adaptazioak eta horregaitik da bizitzen. Eta ustuko euskal mitologian berdintxu izaiten alda. Ez dira lehengo historio zaharrak dira egungoak beti, beraz egungoarekin egiten aldira. Eta aske sentitzen zara, hartzeko ez dakit euskal iruditerian oso finkatu egon daiteken pertsonaia bat eta ere irringarri batera eramateko, edo... Bai. Hori inauteri espiritua da, ez? Bai, dana hankaz gora, zilipurdika, eta... Bai. Iritzen zat, euskal espirituan badugula ere hori. Haus hartzea, hartzea gauza batzu gure tradizioetan eta askatasuna hartzea, eta horregaitik gira bizitzen, ustuko. Batzuetan zurruna gera ere, Fama badugu zurruna. Eta horretan ere, eta bada ere ikusmolde bat, alako jantzia olakoa da, beste aztakitzer, eta... Hori samarrizun. Biakoa dira txoik. Esango dugu, ariketara oroar, esango nuke aizpiari eskatu diogula, inauteriak sakon aztertu dituelako, eta berari eskatu diogula aukeratzeko, eta zehazteko, lehen aipatu duen arrazoien arabera pixkat, zein izan daitezken aukerak, eta horretan, muga guk edabideok jarri diogu, gehigarri batean modu batera kabitu nahi arazi genituelako, eta zait prozesu horretan, zu pertsonaiak aukeratu, berak marraztu, zurruntasun hori ere, izan daiteke, ez, pixkat, ez dakit muga edo aukera, honek hola behar du edo diote ala behar duela, eta agian gero igual errealitatean ez da horren zurruna, ez, jendeak hartzen dituelako beste askatasun batzuk agian pertsonai bat aldatzeko, baina marraztean edo definitzean bai daudela, ez, elementu batzuk errespetatu beharrekoak. Bai, baina bada ere, nola baiteko ardura bat ere, zegu ikerlariok lan egiten dugu, gaur egungo antropologo, gaur egungo gizarteko gertakarien inguruan, baina ere jotzen dugu historiako aldeetara eta dokumentaziora. Eta hor, noski, irudiak garai batean ez dira gaur egun bezain, ez zeuden gaur egun bezain beste, ala pilo bat, eta dauden irudiak interpretatzen dira
gauzak horrela zirenaren diskurtsopean. Kontutan izan gabe, hori dela jaso den irudi bakarra, kasu zenbaitzuetan, eta guk egiten dugula interpretazio hori gauzak horrela ziren. Igual marraztu duenak, erabaki du, zer dakit, kolorea hori zen, baina ez dakitze detailea ahaztu zaio, baina hori jakiterik ez dugu izango, ze hori da dugun irudia, ez? Gaur egunean duguna da irudi anabasa handia, kopuru oso handia, eta hor, neurri batean ere, gauza batzuk ere, bada halako joera bat, edo esateko modu kanonikoan horrela da, edo hau ez da hola edo danadalakoa, eta gero, akaso hemendik 2 urtetara, justu beste modu batera agertuko da, edo danadalakoa. Badira elementu batzuk mantendu egiten direnak, nolabait ere esanahi berezi bat dutelako, lehen aipatzen genuen adibidez Markitosen arrautz oskolez egindako lepoko hori, 13 arrautz oskol eta 13 zenbakia, ez da kasualidade bat, orduan hor mantentzen dana da simbolika bat, zenbaki nolabait, ez dakit, madarikatu moduan kristautasunaren iruditerian irudikatzen den zenbaki bat, baina aldi berean ere euskal kulturan gerora bestelako interpretazio bat izan duena, ez doka 13 bidez, eta bar, kopurua mantendu egiten da, elementua mantendu egiten da, eta azkenengo 20-40 urte hauetan kolore batzuk agertu dira, kasu ez direna kasualidadea, txuria, gorria eta berdea, eta kolore horiek mantendu egiten dira azken hamarkada hauetan, baina 20. mendearen hasieran, seguruenik ez zituzten kolore horiek izango, baina bai izango ziren 13 eta arrautz oskolak eta bar. Hortaz ikusten duguna da dinamika hori, ez? Gauza batzuk mantendu egiten dira eta beste batzuk elementu horietan beretan egokitzen doaz. Bueno, zentzuan sartuko gara, ondo baderituzue, emaitzari begira. Ez dakit, badut zalantza, banaka batzuk aukeratu, edo bikotekan, egin dugun ariketa bikoteka, ez, elkarrekin harremanean jartzeko ariketa bat egin dugun, agian interesgarri izan daitekela ere, logika horri helduta egitea, ez? Zer iruditzizue? Bai, hola egingo dugun, ze, uste dut horrek entzulentzat ere eman dizaioela, logika bat ere, ez? Esango dugu, 7 Euskal Herrietako personaiak, Euskal Herri guztikoak biltzen saiatu garela, hori ere irizpide, ez? Hasieratik, izpide aipatu zer horrek ere garrantzi handia emantzen duena, pixka bat Euskal Herri guztian, pertsonaia ezberdinak ere badirelako, harremanak izan aldituzten arren, eta hor bai eginda saiakera bat, eta, esango da bidez, Pitxu eta Zirtzilak, elkarrekin, jendeak adiez gehigarria gehitzean, parez pare ikusiko ditu. Biak irudikatzen dute ezin hobekiago ihauteriaren anabasa, kaosa, kritika, hitzaren nagusitasuna, Zirtzilen kasuan. Mozorro guztiak edo ihauterietako pertsonai guztiak ez dute hitz egiten, ez dira hitzaren jabe, Zirtzilak libertimenduetan bai, eta azken urte hauetan ikusten ari gara zenbateko garrantzia duen horrek, ez? Maskaradetan, naiz eta Pitxuk ez duen berez hitz egiten, Kabana handiak egiten baitu predikua, baina bai Kauteren taldean eta Beltzen taldean biurrikeri, gaixtakeri, espiritu hori berak beste inork baino hobeto gorpuzten du. Eta neurri horretan eman ditugu elkarrekin, edo logika horretan. Eta Maia, Zirtzilen kasuan, bi doaz? Bai, bi doaz, bai. Bi ezberdin? Bai, zeren magnituen, ziren ados. Ez, oso interesgarria da, ze horrek ere erakusten du, nola inauteria kalean, ere, ez, ze bizi hartzen duen, eta nola herri ezberdinetan. Guri, bai, aizperen ikuspundua zen, Zirzilarena zen, nola egin, pixka bat populajagoa, egin nahi baita Zirzil guziak ez dute sekulako mozo joa biziki landua. Ez duzularik bortzaz zakinik dirurik edo demorarik jaunzteko, Zirzila bilakatzen antzira edo nola jantziz, nahi duzuna baitzen alduzu eta dena nahasiz. Baina nik ere banituen gogoan adibidez ustaritzeko Zirtzilak biziki landua den, mozo jo osoa eta gogoan biziki majaztea, bai bisualki, bai transmisio mailan ere, zeren media bazken frantsesez izanen da gehigarri hori.
eta ejan nahi du, irakurriko dutela jende batzuek, ez dute bat ere ezagutzen deus, euskal kulturari behar bat edo gutxi. Beraz, interesgarria atxemaituen biak sartzea, zeren biak zirtzilak dira, baina desberdinki, baina biak ala dira. Beraz, hor adibide bat, nun adaptatu dutan nire ikuspundua eta izpiarena ere, bai, eta hala. Tartxe joango dira, biak. Eta ez da zauturik, Eta ere interesgarria da ikustea ere pertsonaiak hautatzerakoan, eta horretaz ere hitz egin genuen bere momentuan, nik hain batetan esaten nuen bai, baina edo binaka pentsatzen, binaka doaz, edo taldean doaz, eta zirtzilak horren adibide oso on badira, ez? Ez da pertsonai bat eta bakarra replikatu daiteke orain aipatzen duzun kasu horretan bezala, baina gehientsuenetan dira talde bat, multzo bat, desordenatua, bakoitzak bere moduan berrinterpretatzen ditu egunerokoan edo etxean dituen jantzi zarrak eta beste esanahi bat eman, eta ere da, hori ez, lotxak entze hori eta plaza hartzearen sinonimo eder bat. Bueno, gero, zamaltzaina eta hartza, kasu honetan, hartza ere inauteri askotan agertzen dena da, kasu honetan ez, Markinako hartzari begira jarri gara, zela guzu pixkat? Bai, biak animaliak dira, eta horre, iauteriak Euskal Herrian duten iragan pagano horri egiten diote referentzia, basamunduari, naturari, eta nola iauterietan ere hainbat herritan irudikatzen den naturaren domestikazioa, natura mendean hartzea, ez? Eta bietan agertzen zaigu hori, bi pertsonai horietan oso desberdinak iruditzen zaizkigu, zamaltzaina airosoa da, dantzan ari da, eta Markinako hartzak ere dantza moduko bat ere egiten du, baina baldarrago, handiago, baina biak alabiak mendean hartzen dituzte, zamaltzaina zikiratu egiten dute, ferratu eta zikiratu aldi berean, eta hortaz, eta hartza kate motzean lotua dago, ez? Hor badira hainbat adibide Pirineoetako herrietan dantza arazten dutenak hartza, ez? Hartzaren dantza izeneko iaute jardunak, eta hori da agertzen dena, ez? Basa gizakiaren menpe, gizakiak duen alako, ez dakit utopia erreal bat gaur egunean, baina garaian garrantzia handia zuena, noski. Urrengoan, ze oso interesgarri iruditu zait, ez diogu gehu entzuleari ez gara trampan arituko, elkarrizketa grabatzen ari garenean lan horiek amaitu gabe ditugu, eta justu orain aritu gara pixkat hizketan ere, ez, fintze lan horietan, ze urrengoan, txinoak eta lamiak mundakako, aretxaletako txinoak eta mundakako lamiak aipatu ditugu, eta lamien inguruan aritu gara, ze, ez, Amaiak oso marrazki eder bat erakutsi digu, eta gero hor da, marrazki gilearen erronka ere, jarrera bat eman bar diozu, pertsonai horri. Eta gustatuko litzaidak elkarronatzea entzulekin izan dugun momentu hori, ez? Ze marrazki asko maitatu dugu, eta gero horraritu gara jarreraren inguruan, ez, hizketan. Bai, pertsonaia lamia beraz egin dut aski xutik, aski neutroa, besoak urutzaturik. Eta bai, aritu gira pentsaketan nola dinamikago bilakarazia egian. Eta zailtasun haukan dut pertsonai horrekin, nola bat ere ezagutzen. Beraz, pertsonalitate mailan ala, ez nekien sobera ze postura eman. Pitzu ezagutzen nuen adibidez, beraz, bai bisaia mailan edo bere eskuak, eta banakien biziki zehazki nola izanen zen. Hor, aski neutro egon naiz, beraz, bai, aipatu dugu neutralitate hori, eta hor... Ze berria da, esango dugu, berrian txekoa dela personajea bera ere. Pertsonajea 77 geroztik ateratzen da, nik ustez, mundakako aratuzteetan, eta adibide interesgarria da, garai hartan irudikatu zutelako, etenik gabeko iauteri batean, naiz eta Frankok iauteriak debekatu gerra garaian eta bera hil arte debeko hori mantendu zen, mundakan mantendu egin ziren aratusteak ala-ola, letra gazteleratuta, eta gizonezkoak ziren, ateratzen zirenak, denak zuriz besti, eta esan bezala, 70. hamarkada amaiera horretan, emakume talde batek erabaki zuen, beraiek ere nahi zutela
iauterietan parte hartu, inauterietan, aratusteetan, eta lamien pertsonaia sortu zuten zerotik. Eta oso pertsonaia arrakastatsua izan da. Eta horrek erakusten du ere tradizioaren dinamikotasuna, nola herrian errotu den, nola momentu hontan ez dan inundik inora eztabaidatzen lamiak egon behar duen, ez duen egon behar zeini dagokion edo dana dalakoa, hartu dute beraien rola, modu osagarri batean pentsatutako pertsonai bada, eta kontraste bezala funtzionatzen duena, eta gaur egun berdin emango luke zeinek gorpuzten duen, gizon edo emakume, edo genero markari gabeko pertsonak edo dana dalakoak. Ze bakoitzak badu ere bere egitekoa, bere rola eta bere lekua. Bueno, gero, Momotxorrak eta Markitos aipatu dugu arraultzen kontua, Momotxorroa ilustrazioa, bueno, personaia bera da, indartsua, eta marrazkian ere amaia, ez, bada, ez dakit bortitza edo, ez, begitera ere ematen du. Bai. Hainiz deskubritu ditut hor pertsonai batzu, ezagutzen dituen Ipar Euskal Herrikoak, batzuek hor Nafarroakoak, eta beste ez hainiz. Beraz, Momotxorroa deskubritu dut, eduen ezagutzen. Biziki beldurgarri atseman dut. Ikusi ditut bideoak, pizka bat YouTubeen, eta biziki impresionante atseman dut. Beraz, marrazkian saiatu naiz, berriz eta aurkitzen pixka bat pertsonaitate hori pixka beldurgarria, odolarekin, eta beraz, sortu dut pertsonaia bat, postura berezi batekin, lujari hurbil, pixka bat zerbait salbaia edo animalea nahi nuen berriz atsemana. Eta beraz, sentimendu horrekin marrazkitu dut pertsonai hori. Eta biak ala biak dira landa eremuko iauteriaren eredu bezala pentsa ditzakegunak, eta biak ala biak ere erakusten dute ederki asko berreskuratze prozesu bat herritik sortutakoa, eta errotze bat ekarri duena atzetik, ez? Bai Zaldundoko kasuan, Franco hil eta segidoan, sortu zen kezka handi bat herri mailan eta interes bat iauteak berreskuratzeko, eta oso modu arrakastatsuan egin zuten berau, eta Altsasun ere antzera esango nuke. Eta bietan badute ere, egiten dute ere nolabaiteko ingurune eta hurbileko eta ez hain hurbilarekiko erakartasun handi bat. Bueno, aurrera, agian ezagunenak Euskal Herri guztian izan daitezke joaldunak, eta kaskarotak agian lapurdin bai, noski, hegoaldean agian gutxixeago, esago nuke, aski ezagunak direla esago nuke biak ere, eta, batera nolabait jarri ditugu, horiek ere? Bai, batera jarri ditugu binaka dijoaz, biak ala biak, lerroan, ere, ordenatuak, oso ordenatuak, bi pertsonaiok ez dira ezagunenak dira, baina ez dira kasuan kasu iauteria ospatzen diren herri horietako mozorro edo pertsonai bakarrak, bai Ituren eta bai Zubietan, joaldunekin batera ateratzen dira mozorroak, eta sekulako anabasa sortzen dute plazan eta kaleetan, eta Lapurdiko hainbat herritan kaskarotak ateratzen dira, baina zirtzilak ere. Eta hortaz beti ere kontraste horrekin, ez? Ordena, kasu batzuetan joareak, besteetan dantza, binaka eta eskea edo etxezetxeko erronda horiek gauzatzen dituzten pertsonaiak ditugu. Bueno, joaldunen kasuan amaia, emakume edo emazte bat, mandugu ez da? Bai, jakinen, emaztek denbora luzaz ziren joaldunak izaiten ahal. Beraz, gaur egun importanta iduritu zait, emazten bat emaitea joalduna dena. Eta iduriz ez da hala egi guzietan, oino badira egi batzu nuen, ez dena onartua edo ez dena posible emazten zat bortxaz, komplikatua azteko, joalduna izaitea. Beraz, hori jakinez, biziki importanta idurizen zaten emazte bat emaitea, normalizatzeko pixka bat afera hori, eta hala. Bueno, bazen, ziripot eta txilabak. Txilabak, Tolosa aurreko iaz landa eremuko inauterietan zentratu ginen, eta Tolosakoak pixkat hiri eredua edo, litzateke, honetan egon behar zuen, Txilabak ere egon behar zuen. Egon behar zuten Tolosako iauteriari erreferentzia egiten zion elementuren bat, eta noski mozorro sortak egitea
zaila da, zeinta urtero desberdinak dira, eta zaila da nola ere esatea, bai, hauek baina txilabak bai dira, propio Tolosako jauterietako elementu, bueno, berezko bat, ez? Bietan ere, ikusten dana da ere, denboraren kontua, eta horrek igual hasieran ere ez da kaso hori hainbeste nabarmendu, baina Tolosako jauteriak etenik gabe ospatu dira. Lantzeko jauteriak aldiz berreskuratu egin diren jauteriak dira. Bata landa eremukoa eta bestea hiri testu ingurukoa, eta nahi nuen ere kontraste hori agerian jarri. Zein puntutarainoko garrantzia duen ere hirietan egiten diren iaute ospakizunak ere kontutan hartzea. Askotan begirada edo fokoa jarri ohi dugu landa eremuko jauterietan autentikoagoak kakotxen artean iruditzen zaizkigulako, eta horietako zenbait nahiko sorkuntza fenomeno berria edo gertukoak dira eta guztiz aberatsak, baina hirietan ere bada tradizio zahar bat, mantendu egin dena, eraldatu dena, zenbait elementu desagertu egin dira, soka muturra bezalakoak eta beste batzuk sartu egin dira, karrozen desfileak geroz eta garrantzia handiagoa hartu du, adibidez Tolosa batean eta hiriburuetan zer esanik ez, eta askotan pentsatzen ditugu ere kanpotik etorritako eredu bezala, baina neurri handi batean bertako ospakizunak dira, eta bertako jendeak oso modu bizian sentitzen ditu. Eta amaitzeko beste kontraste bat, kasu honetan Unanuko mamuxarroak oso ezagun egiten ari direnak, eta bestetik agian, gure entzule gehienek ezagutuko ez dituzten abaltzisketako txantxoak. Bai, hala da, hor ere, azkenengo hamarkada hauetan gertatzen ari den iauterien inguruko loraldi horrekin batera, bai, kasu honetan, hemen ikusten ari garena, ez? Komunikabideek, ikerketa esparruak eta ematen dioten begirada horrek, fokopean jarri ditu iauteriak, batzuk geroz eta ezagunagoak bilakatzen ari dira, eta badira beste eta horren adibide nabarmenenetako bat izango lirateke Unanuko mamuxarroak, horretzen ez, aurra nintzela ara joan izan eta etzen ni arimarik erean, besteak beste bildurgarriak direlako, bai dira bildurgarriak, eramaten zait, atzetik ibiltzen direlako makil luze batekin, hanketan joz eta aldiz, badira hainbat herri, nun iauteako ospatzen diren, baina ez diren akaso hain ikusgarriak eta hain ezagunak, baina herri mailan oso importanteak dira, zenen eta hor, lehen aipatu dudan etxez etxeko edo puskabiltze logika horrekin, herria egikaritu, saretu egiten da, eta tartean, abaltzizketako txantxoak badute makildantza propio bat, eta horri biltzen dira eskean, beste hainbat herritan egiten dan moduan, aurpegia biztan, eta hemen ekintza bera da iauteari lotutakoa, ez? Puskabiltze hori, etxez etxe joate hori, jakiteko nortzuk diren herrikoak, ze berri dagoen, zein hilden, nola, pixkat ikusteko zeintzuk diren momentu horretan herria osatzen dutela. Herriaren argazkia, zenso errolda sistema, garaiko errolda sistema bat. Hori da, eta gazteak nor diren, eta zein etxetakoak diren, eta... Amaia, errezagoa noski marrazte izango da ongi ezagutzen duzun pertsonaia bat, baina ederragoa da hori, edo ederragoa da prozesu esan nahi dut ezagutzen ez duzun pertsonaia baten elementuak karakatu, ebatzi? Dependitzen du pertsonaiaz. Adibidez, erretxago da ezagutzen dituzanak egitea biztan dena. Ez ditut mila referentzia behar, zeren baditut gogoan, nahi horzaroan edo orain ere ikusi izan ditut bestetan. Eta besteak ez nituenak ezagutzen, batzuetan asko gustatu zait, begiratzea, sortzea, zeren pertsonaia gustatu zait, inspiratu nau. Eta batzuetan, ez nintzen bortzaz hainbeste inspiratu, piskat indar gehiago eman dit, pertsonaia interesgarria izaitea marrazkian. Zeren nuen sobera
Bai, nuen ezagutzen beraz, zen egetxa gauza bat atxemaitea pixkat, untsa zena, bai, untsa ateratzen zena. Aldatzen da, maite duzun edo ez, alegia pertsonaia horrekiko baduzun empatia, edo gorrotu duzun, marraztego garaian gogo gehiago jartzen diozu? Bai. Gero nik zekit ageri denet. Nik ikusten dut marrazkietan. Zoin maitatu dutan, eta zoin zaila izan den, eta espero ez dela ageriko. Denak untsa izanen dira. Bueno, erronka hori gure entzulei jarriko dioguna, begiratu eta ia antzematen duzuen, zein maitatu duen eta zein ez duen maitatu. Eskerrik asko, Aizpe Alizabala eta Amaia Karrere, lan honetan bidelagun izateagatik, eta gaur, xetasun guztiak ematearen. Zuei gonbidapenagatik. Ondo izan, aio. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia.